sinistu nigan ere. Nire aitaren etxean bizitoki asko da. Hala ez balitz, esango arnizuen nik zuentzako tokia eratzera doala. Joan eta tokia eratu ondoren, etorriko naiz berriro, eta nirekin hartuko zaituztet. Ni nagoen toki berean, zuek ere egon zaitezten. Badakizue, ni noan tokirako bidea. Tomaseko duan jauna, ez dakigu nora zoazen, eta nola jakin bidea. Eta Jesusek, ni naiz, bidea, egia eta bizia. Ez dijoa inor aitaren gana, ere bitartez ez bada. Jaunak esanak. Gure mundu modernoa, azkar dijoan mundua da. Eta aldaketaz aldaketa dabilena, aldaketa asko gertatzen dira, erabat, egun batetik bestera, gure mundu moderno honetan. Esan genezake, azkeneko hamarkadatan, aurreko zenbait bete eta menokasik aurrerapen eta aldaketa eta gehiago izan direla. Gure, esan genezake, gauzatotik, gaur egundaino, aldaketa asko gizartean, bizitzeko moduan, lan egiteko moduan, komunikabideetan aldaketa izugarriak gertatu izan dira. Eta, orain dela 2000 urtekoakin konparatzen baditugu, zer esanik ez. Baina, aldaketen erdian ere, pentsatu behar dugu, gauzarik printzipalenak, gauzarik nagusienak ez direna aldatzen. Gizakia, zaldi gainean joan, kotxean joan, edo hegazkinean, edota tron baten gainean ibiltzen bada ere, gizakia beti berbera izango da. Eta sentimendu oso antzekoak, tristura, poza, nekea, ongi izatea, dituen bere sentimenduak hortxe izango dituetin. Eta bere kezkak sakonenak ere hortxe izango ditu beti. Nondik gatozen, norakoa zen, ze esan nahi du gure bizi honek. Pentsatu behar dugu mundua ikaragarri aldatuta ere, modak punta batetik bestera joaten badira ere, gizakia hor dagoela beti. Eta Jesusek erakusten diguna nolabait ere esan genezake horretarako dela. Orain dela 2000 urte esandako parabolek
bat egiten bai gaitu, hark bere maitasun misterio hondian, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin. Jangoikoan guztiru beti ere horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera denen aldein da, gu guztiok betiko ginez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen.
ezazu bada santu ogiago hauen zure espiritua itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odoltu daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoalan, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jarri guztiok urtatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afagodoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok urtatik, hau ere odolaren kalizakata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak markatzeko isuriko dena. Egiztue hau nere horregarri. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure zerbitzari emango dituzulako. Eta apaiki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu, maitasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango jauna pizteko itxaropenean joan dira gure senideak, Maria eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren handitan. Jainkoaren ama Maria Virginia Dogan Sumarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzago Jesu Kristo zure semearen bitartez. Santi, Santi, Santi,
Edo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zut esana da apostoluei bakea uzten dizuet, bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizaren bakea, eman batasunan, errege bizi baizela, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin.
osasuntxeko erizain, diriku, talde osoari, gurekin azken momenturaino egitako arreta parega behar. Saiakera guztik, goxotasuna malen, egin dizutu guztuelakoan, benetan, eskerrik asko. Ni esker. Gure amanaria, eta baita gure bir amonamariari, gaurko elizizurretan Euskal Herriko txokoiztenetatik azken agorra ematea etorriztarete guztiei, eskerrik asko, benetan. Amonamaria, zergatik zara horrela? Bizitza luze, bizitza gogor, bizitza sufritu honetan, Ignacio eta Teodora gure irratxo amonak, hobeki esataz zure aia eta amak zer nolako sustraia utzi zutenen arizki basariak. Bestetik, Antona Lazarroren aldetik, Fausto eta Mateo. Zer nolako zuta besenta utziz akasak. 1928ko abuztuaren 6an, arizki jaia ziren. Eta 18 urte bitarte, inguruko solo, alor, belatzetan ordu asko igaro, eta 18 urterekin neskame errenera batzien. Neskame 10 urte aritu, eta 28 urterekin Lazaro ezagutu, eta kasu baserrera etorri zuen. Amona batea, nolatan izatu zieten atokatazua? Nik enaiatu Lazaro, bere farrez erantzun zidan. Hortan ere abiaztea, hortan ere ona. Ez deritun urte makargerin asinaretan. Baina aurrera egin eta bost seinalaba zentzun lakile mundura ekarriz dituzten. Bai, bost seme alaba. Gaur, lau hemen daude. Baina seme bat etxeako bidean tiroz eraia eta poli ere bihotzean eta esutan azken momenturaino horren zurekin dago jabea. 94 urte eta 95 betetzea dituzu honetan, goiztuetako zaharrenetarikoa izatea lortu duzu. Bizitza luzea izateko ze sekretu baten du, tagakoa nor bere buruari kontu egitean dagoela aitortu zenera. Batez ere, egunean egin beharreko lanetan burua ematea. Urteak betean eskaira bakarra egiten zen zure egunean. Horixe errepikatu eta errepikatu buruari eustea. Eta lortu duzu azken arrasaketa. 2022ko abuztuaren 6an, 94 urte bete zenitsuenen familia giroan ospatu ditu, hain egun seinalatua. Bertan elkartu ginen familia guztien, senide, bilobak eta guzti. Agora makia, zergatik zagorak. Hai, ongi egin duzun ona izan, ona bakarrik, ez. Dena eman behar da. Ose izterren jakinez, eta besteak oserik egoterik ez da. Beti mailan zer jateko prest. Hori zarazu, esu zabara. Zure aritz, zuaitzen azteak oso sendu eta sakon aurkitzetik gara. Eta sustoi horretatik, udaberri lanetan, enbor beretik sotuko dira besteak. Adaska ez du. Eta azitzen ari diren horretan, ostoaz berditzen doaz, aurrera eta aurrera, naturaren evoluzioak zuzenduta, familia. Agora maia, zergatik zara. Emakume osartu, aman nekaiztenean, amona maitxagarria eta osoa, bihotzorrekoa. Beti bukaeran, ni esker, eta eskerrik asko izan dut. Eskerrik asko izan dut ratornak, zurekin pasatuko momentu moretsua, eta zure azken hitzak gogoan hartuta, bihotzearen horretik bai zure hiru hitz gutxunak. Bakea, maitasuna
eta errespetua. Goian bego, beti inberso, beti falso, beti eskuza. Muxo handi bat, benetan familia guztien partetik eskerrik asko. Muxo.
atxaldeko 6etan gaur bezala. Jaurra zuekin.